hodeiak daude itxasoan txalupak, zapatak guztiz bustiak, gorputz osoa dardarka. Neguko eguraldia dago eta hau da orentxe hasira, trumoiak sumatzen dira itxasertze honetan. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Eta nago norbait txukundu beharra, goitik behera guztia uriaren errua da. Haizeak erakusten digu bere indar guztia, tximistak marrazkiak dira kaitzen bakardadean. Ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Etortzen zaren moduan, beldurra ematen didaz ikusten zaitu danean. Hemendik ikusten zaitut etortzen zaren moduan.